Beno, gure ikastolan ezin dugu imaginatu gure praktika psikomotrizitateko saiorik gabe. Eta iruditzen zaigu, psikomotrizitateko saioa dela marko privilegiatua, umeak hor egiteko garapen bat osotasunean, ez? Eta nola hor, gorputzaren bitartez, mugimendu horren bitartez, juten dela garatzen, bere burua eraikitzen, segurtasunean, konfidantzan, ongizatean eta autonomian, ez? Barne sendotasunean juten dira bere burua eraikitzen, gero mundura juteko, harremanetara juteko eta gizartera juteko, bai. Orduan, hori da arrazoi bat, bai. Bai, bestalde horretaz gain, garrantzitsua iruditzen zaigu fokua jartzea psikomotrizitate saio espezifikoiek irakasleoi geuri eskaintzen diguten horretan, ezta? Psikomotrizitate saiotan aurrak dituen aukerak egiteko, izateko kontuan edukita eta hori guztia behatuz, aukera ematen digu gero nolabait jakin ahal izateko ohiko gelan baita nola jokatu behar dugun, ze esku hartze egin alditzakegun eta nola lagundu aldiogun bide horretan. Eta alderantziz, gela ohikoan pasatzen den hori edo jokabide horiek kontuan edukiz, psikomotrizitate gelak eta saioak baliatuz, ze proposamen egin aldizkiogun, ze eskaintza ume hori bere garapenean lagundu ahal izateko. Orduan, bai ulertzen dugu asko psikosaioak elikatzen duela gelan pasatzen dena eta ohiko gelan egoten diren uneak eta ekintzak elikatzen dutela baita hein berdinean psikomotrizitate saioetan gertatzen dena. Orduan, ulertzen dugu asko oso lotuta doazela elkarri eta pixka bat bi arrazoi nagusi horiengatik defendatzen dugu psikomotrizitate saio espezifikoak egiteko beharra.